Haupa gente, gu Filtitxe gara, Zaratamoko musika talde bat. 2008 urtean sortu genuen taldea, eta dagoeneko kanta desente ditugun arren, azken momentuan erabaki dugu lehiaketara bidaltzea, eta bat grabatzeko baino ez dugu izan. Eta aurkeztu dugun kanta, eta eskua aukatu nizun izenekoa da. Lokalean grabatu kantu osoa, eta oso ondo egongo ez den arren, ez dakit, ia zuen guztoko den.